Lehen homologatzea eskatu dio Espainiako gobernuari. Oharbidez, Osasun Sailburuak dio, atzerriko unibertsitate tituluak homologatzeko gaitasuna Euskadira eskualdatzeko aukerari ateak isteak, bialdeko akordio politikoa zapuzteaz gainera, egoera larrian jartzen duela Osakidetza. Beraz, eskumena duenak erreakzionatu behar duela diotxo Monika García ministroari. Estatu arazonen aurrean, politika izkilarriz egiteko garaia dela dio Osasun Sailburuak. Eta tituluak homologatzeko zain daudenak, ez dira soilik osasun profesionalak, bestelako lanbideak dituztenek ere arazo bera dute. Ehunka dira gaur-gaurkoz, tasa ordaindu, gestio guztiak egin, eta esperoan daudenak, eta orain prozesuarekin zerotik hasi behar dute berriz ere. Ostiralean Gorenak eskumena Euskadira eskualdatzea eragozten duen erabakia eman ostean. Daiana eta Lasteniaren kasua da hori. Ostiralekoa kolpe latza izan da Euskadin lanean hasteko zain dauden atzerriko 200 osasun profesionalentzat. Mi alegría, mi emoción ha caído porque de verdad es triste. Berriz ere zerotik hasteko beldur dira. Están con la incertidumbre, ¿qué vamos a hacer? Lasteniaren kasua da, erizaina da duela 4 urte, Espainiar estatuan eskatu zuen homologazioa, baina prozesua erabat etenda zegoela ikusita, Euskadin egitea erabaki zuen. Aquí hemos venido. Hemen errezagoa izango zela esan ziguten, Madrilen ordaindutako tasa galdu eta beste bat ordaindu genuen hemen. Otsailean esan zioten espedientea ondo zegoela eta berehala hasiko zela lanean. De hecho, pues ya había hablado en una Klinika batean kontratatu behar ninduten. Daiana ere venezuelarra da, 33 urte ditu eta erizain pediatrikoa da. No he podido ejercer mi profesión. Orain arte beste lan batzuetan aritu behar izan naiz. En otro tipo de trabajos. Sumindura sentitzen du jakinda osasun langileen behar handia dagoela Euskadin. Uste du, arrazismoa dagoela neurriaren atzean eta prozesu hauek oztopatzen ari direnak mediku, abokatu, dentista elkarteak direla. A los dentistas, a los arquitectos, a los abogados, a los médicos, seguimos siendo excluidos de la parte profesional. Mi pregunta es, jakin nahi nuke zenbat gehiago itxaron beharko dugun. ¿cuánto tiempo nosotros vamos a empezar? Urteak eta urteak borroka horretan, eta nahi duten bakarra lan egitea da. Y hay compañeros